Egunon eta ongi etorri guztioi. Gaur jardunaldi honetan talde anitza eta ederra elkartu gara, administraziotik, herrigintzatik, enpresetatik ere jende ugari hurbildu da. Batzuek maila lokalean dihardugu lanean eta beste batzuk nazioarteko proiektuak ere badituzte. Eta mahai borobil hauetan aniztasun horretatik elkarrizketa interesgarriak sortu nahiko genituzke. Bejonde igula. Ignaziok aipatu duen moduan, gaurko jardunaldira emun ez da iritsi kasualidadez. 20 urtetan egin dugun ibilbidearen ondorio izan da. Orain dela 20 urte, Debagoienako kooperatibak helburu bat edo erronka bat jarri ziguten mahai gainean. Beraien kooperatibetan euskararen presentzia areagotzea. Eta erronka horri heldu genion orain dela 20 urte. Urte hauetan guztietan asko da ikasi duguna. Ikasi dugu hizkuntzak nola kudeatu. Eta ikasi duguna da hizkuntza kudeatzeko modu horretan ere, modu ezberdin horietan nola egin. Ikasi dugu modu berritzaile eta parte hartzaileak berebizikoak direla hizkuntzan bizi berritzean. Eta hori ikasi genuenetik egunerokoan egiteko modu horiek praktikan jarri ditugu. Gure praktikatik, gure helburua izan da, gure bezeroei egiteko modu horiek eskaintzea. Gure kudeaketan probatutako horiek euskararen bizi berritzean martxan jartzea. Aipatutako kooperatibek arrazoi askogatik jarri zituzten martxan euskara planak. Baina gaur egun lan mundua euskalduntzen diharduten enpresek bi helburu lortzen dituztela argi daukagu. Batetik, noski, hizkuntzen berdintasunean aurrera pauso esanguratsu bat ematen dute. Eta euskararen bizi berritzeari ekarpen handia egiten diote. Baina era berean, kudeak eta berritzaile bat ere martxan jartzen dutela argi daukagu. Eta bi arrazoi horiegatik, justu usten dugu proiektu hauetan berrikuntza sozialaren muinean kokatzen direla. Euskararen bizi berritzean urte guzti hauetan egiten duguna eta bereziki euskara planetan egiten dena berrikuntza sozialaren muinean dagoela. Horrexegatik, emun bide horretatik, euskararen bizi berritzetik berrikuntza sozialaren maila iritsi da. Gure ezagutza arlo batean eskuratu genuen eta ezagutza hori orain berrikuntza sozialeko beste arlotan zabaldu nahiko genuke. Berrikuntza soziala denon erantzukizuna da. Lan munduak zerresan handia dauka berrikuntza sozialean. Sarritan berrikuntza sozialaren gaia herrigintzaren edo enpresa sozialen esku utzi dugu. Baina argi daukagu lan mundua gai honetan bere ekarpena eginez gero, berrikuntza sozialak Euskal Herri mailan aurrera pausu nabarmen bat emango duela. Horrexegatik, emunek, berrikuntza soziala lantzeko proiektu bat martxan jarri du. Eredu bat sortu dugu berrikuntza soziala aztertu eta aurrera eramateko. Eredu horrek justizia soziala eta aukera berdintasuna du oinarri. Eta justu horretan, lan mundua eragile aktibo bihurtu nahi du. Berrikuntza sozialean aktibo bihurtu nahi dugu lan mundua. Noski, proiektu honetan emun ez da bakarrik egon, elkarlanean gabiltza, Bagara, Agirre Lehendakaria Center, Oreka, Koi Solutions eta Innobaskerekin. Berrikuntza sozialaren gaia sarritan, erakundeetan, kanpora begirako zerbait izaten da. Erantzukizun sozialarekin edo elkarteen lankidetzarekin lotzen da. Baina gure eredutik argi daukagu berrikuntza sozialak den txanponaren alde bat besterik ez dela. Beharrezkoa da erakundeak barrura begiratzea eta beraien erakundean ere langileei aukera berdintasunerako eta justizia sozialerako aukerak eskaintzea. Horretarako, noski, erakundeok gure kudeaketak eta politikak mahai gainean jarri behar ditugu. Eta esandako berrikuntza sozial horri erantzuteko jarri behar ditugu martxan. Horren adibide izan daitezke, besteak beste, kontziliazioaren inguruko neurriak, baina baita langileak beraien egunerokoan berritzaile izateko eta berrikuntza kultura bultzatzeko hartzen diren neurri guztiak ere. Guzti honekin esan nahi duguna da, berrikuntza soziala ez dela ekintza zehatz bat. Berrikuntza sozialak erakundeon jarrera eta portaera aldaketa bat eskatzen du. Azken batean, kultura aldaketa bat eskatzen da. Eta horrekin batera noski, arau sozialen eraldaketa bat.
Erakundetako pertsonak garatu eta ahaldundu nahi ditugu proiektu honen bidez. Eta azken batean aldaketa sistemiko bat da lortu nahi duguna. Erakundeek beraien barruko aldaketa sistemiko bat ematea. Badakigu aldaketa hauek zailak direla, baina era berean emaitzetan oso esanguratsuak direla. Proiektu honen barruan, zatitxo bat erakutziko dizuet, diagnostikorako atal bat izango du proiektu honek. Diagnostiko honetan aurre galdetegi bat izango dugu. Aurre galdetegi honen helburua hauxe da. Erakunde batek berrikuntza sozialaren inguruan zer egin dezaken ikustea. Argazki txiki bat ateratzea berrikuntza sozialaren inguruan zer egin daiteken. Hor ikusten duzue helbidea eta gonbidatzen zaituztegu bertan sartu eta zuen erakundearen ariketatxoa, hausnarketatxoa egitera. Aurre galdetegi honek emaitza batzuk ematen ditu. Eta galdetegi honetan erudian ikus dezakezuenez, goian, testu baten, ondorio labur batzuk emango dizkigu, baina era berean 4 arlotan gure erakundearen egoera zein den aztertzen du. 4 arlo horiek guretako berrikuntza sozialaren arloan esanguratsuak direnak dira. Batetik, hor ezkerrean goikaldean iraunkortasuna da. Iraunkortasunean guk zer ulertzen dugu. Iraunkortasunean noski ingurumenarekin lotutakoa, baina erakundeentzat ere iraunkortasun ekonomikoa oso garrantzitsua da. Eta baita pertsonen gogobetetzea ere. Orduan, arlo hori iraunkortasunean sartuko litzake. Esaterako erakunde honek, garapen maila esanguratsu bat du iraunkortasunean. Beste arlo oso garrantzitsu bat aukera berdintasunarena da. Gizarteko anistasunari ikuspegi parekide batetik erakunde horrek nola erantzuten dion aztertzen du arlo horrek. Esaterako hemen, urratsak behar direla aipatzen da. Beste bat, ezagunen ziurrenik erantzukizun sozialarena da. Erakunde horrek gizarteari zer eskaintzen dion neurtzen da atal honetan, eta azkenengo atalean gardentasuna eta parte hartzea. Erakunde horrek kudeaketan eta funtzionamenduan bere gardentasuna eta parte hartzea aztertzen dira. Diagnostiko hau eta marrazki hau, proiektu honen zati txiki bat besterik ez da. Behin argazki hori izan da, erakundeak bere estrategiak markatu beharko ditu berrikuntza sozialean. Estrategia batzuk bermatzaileak izango dira. Prozesu hau gertatuko dela ziurtatuko dutenak. Eta beste estrategia batzuk laguntzaileak izango dira. Prozesu hau azkartuko dutenak. Hoien aplikazioan asmatzen badugu, berrikuntza sozialean aurrera egingo dugu. Aurretik esan dudan moduan, lan munduak argi daukagu berrikuntza sozialean ekarpen handia egin dezakela. Eta horretarako gure ekarpenak besteak beste eredu hau aurkeztea eta mahai gainean jartzea da. Zuekin elkarlanean, konpartitzeko eta aberasteko desiatzen gaudena. Langintza honetan abiatu nahi duen orok bidelagun izango gaitu berrikuntza sozialean. Eta gaurkoan ere, berrikuntza sozialaren inguruan hitz egiteko elkartu gara, bide ezberdin ugari ikusteko aukera izango dugu. Zebrabide honetan eta mailetan elkartuko gara, teoria eta praktika, lan mundua eta herri txikiak, gazte eta nagusi aktiboak, artea eta zientzia, aniztasuna izango da maila hauetan. Eta gure nahia horixe da, ikuspegi ezberdinekin guztion ikuspegia aberastea. Ziur gaude gaurkoan berrikuntza sozialaren bide berriak irudikatzeko lan polit bat egingo dugula. Gozatu gaurkoaz.